Horrela da, bai, hilaren 3an asmaren munduko eguna ospatu zen, aipatu duzun lelopean. Orduan zer esan nahi du? Lelo horri edo lema hori zer esan nahi du? Gaixotasuna manejatzeko eta kontrolatzeko ezagutza eta tratamentoren aurrepausoak eman diren arren, oraindik paziente askok ez dute kontrola behar den bezala lortzen. Arrazoi ezberdinak daude, baina munduan ikusten dugun ikuspuntu batetik esan genezake faktore askok ondorioak direla. Baina egia da, desberdintasun handiak daudela, eta besteak beste esan genezake baliabide sozioekonomiko bajuak, osasun sistema ez unibertsalak, diferentzia handiak herrialdeen artean, herrialde aberatsak eta pobreak, etniak eta arrazak. Nolabait, lema honen azpian arazo hauek ekartzen ditu eta nola edo konpondu gauza horiek dira pixkat bultzatu egin behar dena. Gure inguruan gauzak ezberdinak dira. Guk hemen, Euskal Herrian, bizigian tokian, ez dauzkagu arazo horiek, baina egia da bi faktore nagusia direla gure asmatikoak kontrola ez lortzeko. Bat, esan genezake, da atxikipen falta alde batetik, jendea ez du behar den bezala medikaziorik edo farmakoak hartzen, eta beste alde batetik da inhalazio teknika desegokia egitea. Beraz, hemen ez daukagu arazoak farmakoak eskuratzeko, baina egia da jende askok eta askok ez dute betetzen tratamentua behar den bezala. Hori errealitatea bada eta horren aurrean baita inhalazio teknika desegokia erabiltzea aurre egin behar dugu nola edo hala. Dakigun bezala, asman, teknika medikazioak ematen dira beti arnasaren bidez, inhalazioaren bitartez, eta hori behar den bezala egiteko teknika erabili behar da eta teknika ondo erabili behar da. Eta askotan hori ez da gertatzen. Orduan, nola planteatzen dugu, nola planteatu behar da hemen konponbide hori. Alde batetik atxikipen falta eta beste aldetik inhaladoren arazo. Hori pensatzen dugu, guk eta instantzia guztiak, bai errekomendazio guztiak eta komendio guztiak eta gidak ere bai, hezkuntza edo heziketa da hitza nagusia nolabait. Eta hortik dijoa konponbidea egokiena. Heziketaz hitz egin dugu eta asman, konkretuki asman, hezkuntza terapeutikoa da hitza erabiltzen duguna gehienan. Eta zer da hezkuntza terapeutikoa? Hezkuntza terapeutikoa da kontzeptuz tratamentuaren parte hartu behar dena. Hezkuntza da tratamentuan integratuta dagoena. Eta horretarako, edo beste modu batean esan da, hezkuntza terapeutikoaren helburu nagusia da, ez da bakarrik informazioa ematea, ezagutzea, pixka garatzea, baizik eta bai pazienteak eta bai familiak nolabait asumitu gaixotasun kronikoa. Asma gaixotasun kroniko bada, eta hori da lehenengo helburua. Nolabait hori asumitu eta ez bakarrik hori ezagutzen dan bezala, nola danen gaixotasuna, zer dan, nola tratatzen da, zer farmakoak erabili behar dira, eta gero, bigarren mailan, egin behar dena da, erresponsabilitate bat ardura hartzea. Eta sentido horretan, sendagileekin batera, sendagile adostasun batera, autonomia eduki
erabakiak hartzeko, bere gaixotasunarekiko erabakiak hartzeko, bai tratamendu aldetikan eta beste arloetan ere bai. Hori da nolabait hezkuntza terapeutikoaren helburu nagusia. Azkenean horrekin egiten duguna da bizi kalitatea hobetu eta hori izango litzateke azkeneko helburu nagusia. Esan beharra dago, asma gaixotasun kronikoa dela, hori izan dugu, baina baita ere gaixotasun oso ezberdina dela. Beti izaten da asma ez dela gaixotasun bat bakarra, baizik eta sindromea da. Horrek esan nahi du asma mota asko daudela. Asma guztiak ez dira berdinak eta sentidu horretan ere sakondu behar da hezkuntza terapeutikoa. Guk esan genezake hezkuntzan eta tratamendua individualizatua dira elemento funtsezkoak. Edozein estrategia terapeutikoa arrakasta izan dadin. Askotan galdetzen da, nun tratatu behar da, zein dan toki egokiena, esparru egokiena asma tratatzeko. Kontuan eduki, denbora guztian aiala haurtzaroan ikusten. Non da toki egokiena? Kontutan hartu behar da, haur gehienek, asmatikoak, medikazio gutxikin, kortikoide inhalatuakin, bakarrik, edo iraupen luzeko bronkozabaltzarekin batera, ondo kontrolatuko direla. Horregatik, gehiengoak lehen arretan tratatu behar direla, jarraitu behar direla eta monitorizatu egin behar dela. Hori izango litzateke lehenengo esparrua. Eta badago beste porzentai txiki bat, asma moderatua edo larria daukatenak, horiek behar dute beste arreta bat, konsulta espezializatu batean, eta horiek dira ospitalera edo etorri behar direnak, froga osagarriak sakontzeko eta tratamendu berezi batzuk agian jartzeko. Beti noski, lehen arretako pediatrakin harreman estuarekin, ez? Hori informazioa bi helbidean izan behar dira, azkenean, umea edo asmatiko edo zein asmatikoan behar den bezala tratatzeko. Esaten ari gara, lehen arretan tratatu behar direla asmatiko gehiengoek, eta hori horrela da, baldintza batzuk betetzen baldin badira. Eta zeintzu dira baldintza horiek gauzak behar den bezala egiteko, bat da jarraipena bermatzea. Normalean paziente hauek kronikoa dira eta jarraipen periodiko bat egin behar da, 3-4 hilabetero, urtean behin, larritasunaren arabera, eta hori dira lehenengo baldintza. Eta bigarrena da, baliabide materialak edukitzea. Hau da, pesatzen ari naiz espirometria edo birikaren funtzioa neurtzeko. Bi baldintza horiek betetzen baldin badira, gauzak ez dago bat ere arazorik hor lehen arretan paziente hauek tratatzeko. Asma duten guztien, ehunetik 5-8 dira asma larriak daukatenak. Porzentajea dena hartzen baldin badugu, ez da gehiegi, baina gertatzen dena da paziente horiek morbilitatea handia dutena. Programatu gabeko konsultak, larrialdiatera joatea, ospitalatzea, eskolako egunak galtzea, eta abar, ez? Oso kostu handien sortzen dituzten da, eta etorkizunean gainera arriskua handia. Asma larria daukatenak, birikaren funtzioa askotan bajua da,
eta hori ere neurtu behar da, eta koste desente bat ematen du pixkat kontrola, jarraipena egitea. Beraz, porcentaje osoan, berriz diot, ez da gehiegi, baina garrantzi kualitatiboa oso importantea da. Nik esango nuke oso garrantzitsua dela goiz identifikatzea paziente hauek. Askotan ez dira behar den bezala diagnostikatzen, identifikatzen eta tratamentoak berandu egiten dira. Beraz, lehenengo mezua, esango nukenik, hori dela, ez? Lehenengo goiz identifikatu eta gero konsulta espezializatu batean egin behar diren gauzak egiten dira. Eta lehenengoa da ikustea zer nolakoa den asma hori. Lehen esan dugu asma sindrome badala, fenotipoak edo endotipoak daudela, eta konsulta espezializatu batean hori da lehenengo lana, ez? Nolakoa den asma hori. Eta hori importantea da, batez ere gaur egun, azkeneko urteetan eta nik esango nuke azken 2 urteetan farmako edo botika berriak hasi dira sortzen, dira farmako biologikoak, antigorputz monoklonalak dira, eta oso farmakok eraginkorrak, oso seguruak dira, baina bere indikazioak oso konkretuak dira. Horregatik oso importantea da ondo identifikatzea pazientea, jakitzea zer nolako asma daukan, horretarako dauzkagu analisi batzuk, proba batzuk, eta azkenean farmako berri hau behar den bezala jarri edo ez. Hori izango litzake konsulta espezializatuen lehenengo lana.